betidanik mendizalea izan naiz. Familia mendizalearen baina ezain bertze, eta nik orduan baldintza jarri nuen. Bai, Perura bai, ikusteko behar ziren guztiak ikusi, baina nik nahi nuen Andetako mendi garai bat, nebado bat, erraten zaiona, zera igo. Eta nik batez ere kontatzen duena, ez dut bidei guztia kontatzen, hiru astetan gauza franko ikusi bai genituen, nik batez ere kontatzen duena da igoera. Bueno, hiru egun horiek. Lehenbizi egun bat guarazera ailegatu ginenetik, eta hor nolabait ere Andetako, Peruko Andetako Xamonixera ailegatu ginenetik, bueno, Baiunara jo, mendiko gailurrera, ailegatu eta gero jautsi mentzen arteko tarte hori. Eta hor kontatzen dut, bueno, ez bakarrik mendi kontuak, ez bakarrik bueno, mendi horretako bueno, zailtasunak edo errestasunak. Kontatzen ditut, bueno, giroa, zer ikusi nuen, zer sentitu nuen, norekin egon nintzen eta zen izan ziren momentu bakoitzeko nire irudipenak. Batez ere gailurrera ailegatzea, jaia 5.700 metrotan, arnaz falta hori, pixutasun hori, baina egun sentia, argi astea, eta atzean uaskaran ikustea, eta 6.000 metrotik goitiko mendi pila bat ikustea, eta eguzkiak nola jotzen zuen momentu horretan ikustea, eta isiltasun erabatekoa, gainera ez zuen momentu horretan ez da, ikusi, hori ez zuen tidatzi. Ez zuen, aizerik ez zen, ez zuen ez da, ez zen deus ere mobitzen. Bakarrik ni eta gidaria. Bueno, nik momentu horretan besordi bat emanen nuke berriz ere alitzutzenatik. Ikaragarri gustatzen zait idaztea, eta idaztea gainera formato bat baino gehiagotan. Bueno, novelak idatzi izan ditut, ipuinak idatzi izan dut bueno, saiakeraren bat, baina kronika, ez dakit, gustatzen zedan generoa da, nik oso gustura irakurtzen ditut bertzen kronikak. Eta orduan joan den urtean lehen aldiz ikusi nuen, iruditu zitzen Manuela ze kontatua bueno, Mont Blanc-era igo berrian nintzelakoz eta oso harro nengoen nire buruaz. Eta orduan pentsatu nuen, bueno, eta orduan idatzi nuen lehen aldiz kronika bat. Nire, bueno, bidaia eta nire igoera edo kontatzeko. Eta urtean, iruditu zitzen Manuela arrazoia handiagoa, gainera, bueno, Peru da, huaraz da, hango giroa, ez da egite, dozer egin ez da konparagarria. Orduan, iruditu zitzen Manuela ze kontatua, zer erakutsia, eta hoxe iruditu zitzen, gainera iruditzen zaiten berriaren aldetik oso gauza polita, ez baita, ez dakit, nik ez dut ezagutzen bertze inongo egunkaririk alako lehiak eta bat antolatzen duenik, ez? Eta iruditu zitzen, bueno, betidanik iruditu zaiten ideia polita, eta bueno, joan den urtean aurkeztu nintzen, eta urten, berriz erabaki nuen aurkeztea.